Eyo, eyo. Ha. Bueltan berriro, Nivel de arma. Hogeita amazazpi ordu. Eta ez dut pasa ezertxo ere ez. Aupa zitalker. Polea, the first. Jainkoa bezala. Zelan. Tijera ate. Dena ondo. Hmm? Polea edo txirrika. Eskuaraz. Kuadraia. Ostra, hoi berria da. La kuadraia. Kuadratare bai. Zen pentsatzezu. Zimerronik. Nora nindoan. Nora nindoan nik. Hemen bian. Esaten zuen. Laukizu zen. Hau ere, akatu nun. Aurrekoan tipo ura. Eta, hemen beste dago, eta ez naiz Juan, behin ere, ez dakit ez da zer dagoen. Piedra reina de la torre. Uf. Ba, ez dakit. Jungo naiz zona, probatzearen ez berdina delako. Ez ze aurpegi nazkagarria zeukan ondoan neukanak. Ba, holaxe, ni mukia ja kendu ditut, soinetik, bueno, erdi, igual momentu guren batean gelditu beharko naiz. Mukiak... zintza egitera. Moko... Hor zer dire, mamuak o... Zein dut ireki... Toki interesgarriak benetan, tortura kamarak. Eta hemen, jende noblea. Hey, ¿qué pasa? Hori zer da? Itxita, ez dakit merezi duen. Ba, ez ez nahi zurbilduko, porque hauek igual. Please? Hau, paikaitza... Please help me. En esta baño. Leer inscripción. Esperanza Oeste. Mira, mentipoa. Hello. Etxera, 246. Zortzi bait. Min. Ez dit ezer utzi ordea.
ikusten da. Oraintxe zatoz, zutaz oroitu naiz, gero esango dizut, gero komentatuko dizut. Itzultzen zeranean. Hau zer da? Soinua. Hemen ere gauza daude. Hemen giltzak. Jabe zelda N3 izango da hau, ez? N3. Oeste N3. Atuendo de mago, hori ez dugu zertarako nahi. Fíjate, txai hau, Pues no, realidad garrasika igual behan dago. Igual denerako balio du. Xau bat, osa ratoi bat. Nork dio, please help me, honek? Honek ez. Ez dut uste ingenieria hori ulertzeko. Hemen beste bi mauzolo. Hemen gauza interesgarriago bat. Fragmento piedra de Mercurio. Beste harima bat. Hemen ez dago inor, tipo batzu, baina... Eta please help me esaten duena ze gongo da pean. Hain argi entzuten zaio. Haupa ez dainu zelan. Haupa jargi zelan. Ez dakit zer eman didan horrek. Hau ere irekitzen du alderdi hau. Norbe laguntza eske doble polainez Demon Soulseko eroia. Ez dakit hemen laguntza eske diren... Bai, pertsonaren bat bada. Laguntza eskean. Hemen tomate pila. Hemendik ezera erosteko arriskua. Etxera, txibiribirin gongon, hemen dago beste giltza. Prisión Esperanza. Azkena galtzen dena, zau zer da? Esperanza. Zonaldoen estetika pila gustatzen zait. Bueno. Ezakit akatu behar ditudan, edo sekulako kagada egiten ari zen. Hemen ez dirudi ezer dagoenik, hortik etorri naiz. Eta guazen ba, aurrera. Hemen ez dago ezer.
Hau ere ezakit zer den. Hemen ez dirudi ezer dagoenik hemen. Ostra, txo! Mendekua. Oso, esperantza norentza da. Nor dauka hemen Mercurius berriro era. Hemen ezin aurrera egin bestaldetik joan beharko. Eta dago saltorik. La SP. Igual ba ezpada denak irekiko ditut. Ja, nonbait zeo zer aurkitzen dudan, ze... Men sartu naiz. Men ez. Eta hemendik ere... Hau zer dago, botatzeko hortik eta hor erortzeko... Hor bado, ez? Baina hor erortzeko zail! Zail! Beste tokiren bat behiratu beharko dut. Hemendik etorri naiz ba. Hemendik ere bai. Beste aldean ez dakit pare bat utzi ditudan edo. Nizagoa polizia Madrien eta Frido izango tipo bat atxilotu zuela kontatu zigu. Benetan. Nola tipo hau bota egin zutela NBA-tik oso agresibo izan zelako eta... Bueno, ez zuten bota hasiera batean, egin zutena izan zen santzionatu zuten, lesionatu zuen pertsona sendatu arte, egon arte itzultzeko NBA-ra. Eta lortu zuenean itzuli zen eta bere lehenengo partidurako deitu zuen bere burua Meta World Peace. Osea, Meet a World Peace. Bezala ez hitz jokoa hor ezagutu ezazu munduko pakea, ez? Eta, bueno, bota zuten, porque jarraitzen zuen izaten agresibo. Hau da etorri nahi zen tokia, baina ez ditut denak ireki. Da, bueno, pues irekiko ditut esploratzeko pixkat. Zertara zentozten? Sastakari hoiekin. Pizta ederra jaso duzu, purtzilak. The purtzils. Ez da zer? Mendik entzuten da, Mendik atera nahi zuen gizonak, baina tira. Baina non dago? Garraxikari den hori, igual azpian dago, Nik uste denak irekitu dela. Jodit ba.
txerrenak. Loto Real... Soto del Real. Bueno, esto es ser. A ver si no nirekin nonbait. Igual orain bai, voy. Uy, ama. Ba, bera ez, gora harin ez joaten. Hor bado, norbait. The Purtzels. Hello. Heriotxa. Ere. Uf, abrir. Sustako. Ba, genekien sustoren bat egongo zela, baina ni pentsatu monstro bat edo. Eta hemen. Itxita dagoela, dirudi. Non baiten zerbait erori da. Ave Maria. Kantariari dira nonbait. Hau irekitado. Sustako. Horti beste bat pasada. Ikusi alnau. Morratzean ez du inor. Hemen bi. Eta hemen. Eskerra bugeatzen zaizkidan erasotzen hauten bakoitzean. Atzeko jendaiana izango da. Ostie.
Zer izan da hori. Kantari. Abisa jo ese. Kantoria, kantorala. Hemen bueltaka. Daga secreta. Bueno, gauza deixente atera ditugu hemendik. Nik uste honekin ja dena. Ongi etorri, ekaitza berriro. Lehen aipatu dizut. Oroitu naizela zutaz. Eta izan da, momentu batean egon begira, nire lankide batek, nik ere batzutan egiten dut, ez? PDF batean, horri ezberdinetan, irudi berdina jarri behin da berriro. Nik egiten dut ginpekin, nola, nik erabiltzen ditut 5 pasei. Akular portomo. Erori naiz ba? Nora erori naiz. Nik 5 pasei egiten ditut bakarrik eta ez zaita jola eskuz egitea ginpekin, baina nire lankide batzuk egin behar dituzte igual manual batzutan logoak jarri eta ostra, estreñimendu hori tu. Eta ginpekin banan egiteko 200 horriko manual bat, no es plan. Eta behiratu eta ginpen nola egin ziteken zera automatizatu, eta behiratu eta ginpek dauka script.pu izeneko pluginak sortzeko, plataformatxoa nola behiritzeko, eta ostra, eta nola funtzionatzen du honek, eta ze ikasi berda, eta ez daki zer, eta skim, eta zutaz horitu naiz. Sin más, duela gutxi esan zenuela, duela gutxi ez dakit, denboraldi bat, baina ez hainbeste esan zenuelako skim, kesi ikasten edo ez dakit zerro erabiltzen, ez dakit ez zenuela lehendikan ezagutzen parentesiekin bakarrik lan egiten zuen zera, programak eta hizkuntza eta ez dakit zer. Image Magic egaz, skim bai. Pues hori, sin más, besterik gabe eta zutaz horitu naiz gaur. Image Magic hori zer da, plugin bat script asko dituenak ginperako. Gix skin programatu dago, zorik. Horregatik komentatu zenun, ez? Igual komentatu zenun iraganean. Esan ez bezala, garai hartan, ez lehenengo aldia. ¿Nos fiamos de alguien que canta? Komando bidez irudiak editatzeko. Egin nahi dudana da
El que come y canta algún sentido le falta. Igual saltzaile bada. Gauzak baditu, me la juego. Total, 5.000 arima. ¿Qué pasa, loca? You're an ordinary human, aren't you? Where do you call home? Ez dirudi. Dear me, I shouldn't pry. Ez dago jaten. Oh, perhaps you'd like something from my collection. Of course, girl. I've had better days. I was once the wife Orain of esango izut ez royalty, y tal. and I have some nice things to show for it. Eskerrik asko. Comprar objeto. Especia de viejas. Ze izango da hau. Nondik ateratzen duzu especia de viejas. Loto real, laureun, loto de la viuda, 1000... ez dakit den bestea baino... zerago. Piedra luz lunar... Estoke... Eta katana kentzen dut. Esto que tengo aquí. Ze katana... Esto que nahi duena hori zista egiten duen zerbait. Eta katana erabili dezaket dino motela da hori egiten. Esto que destreza, no me jodas. Fuerza E, destreza D. Oh. Esto que teníamos aquí nos ha decepcionado. Eta rodela ez dut nahi. ¿Para qué queremos defender si podemos atacar? Anillo de la avaricia. Un lujoso anillo de oro con una gran joya engastada. Permite que su dueño obtenga más almas al destruir a sus enemigos. Antaño fue un símbolo de riqueza y libertinaje. ¡Wow! Berrogei eta Amarmilla, su prima. Pues señora, no quiero. Before, there were many others trapped here. But Touché. they went mad and ventured above of their own volition. Redemption? There exists no such thing. The queen banished her depraved old husband from the Cuéntame land. historias, señora. He returned in strange golden garb with foul demons in tow. They pillaged Great Latria, land of the learned, and locked us in this dungeon. Since then, they've been feeding off our souls, telling us over and over that if we go above, we will be granted redemption. Eta gezurra dena. I know the truth. Zein da? The church goddess may die, but never for long. And we are trapped below forever. Redemption? There exists no such thing. Telling us over and over that if we go above, we will be granted redemption. Berriz errepikatzen da. Well, that's quite all right. I wish to stay here, but I need souls to stay sane. Surely you must understand this. Bai, noski neska. Ba, egin nahi dudana da, azkenean daukat PDF bat. A ber, jartzen dituzte askotan, enkabezadotan eta horrela. Logoak eta bar. Hemendik erori naiz lehen, ez? Baina bestalde eruntz igual. Eta, basikamente nahi dut jarri kapa bat, osea, sortu, imaginatu daukadala PDF bat 200 horrikoa, eta nahi dut jarri kapa bat, lehenengo kapa, eta errepikatzea toki berean, tamaina bera dena, horri guztietan zehar. Logo bat, imaginatu enkabezadoko logo bat. Officeekin egin dezakedan, o LibreOffice, o me da igual, hori da arazoa, askotan izan hori dira PowerPointetik ateratakoak, eta ez du...
Ez dago aukerarik. Ze ez dute uzten PowerPointek egiten... Puf. Enkabezado bezala jartzen... Bueno. Sí, hombre. Inkscapen egin daitekela. Anillo de agudeza mágica. Morra, be, loto real asko balio du. Soto del Real. Bertan gaude. Inkscapen, begiratuko dut, a ber. PowerPointen txantila egin daiteke horri guztiak berdin izateko. Gauza askotan dela, norbaitek egin dula manual bat PowerPointen. Así, de risas. Ah, baina esan duzu gainetik jartzea. Egiten dutena da askotan PowerPointeko manualak lapurtzen duzuen manuala zuen logotipoarekin, ezta? Ez. Manualak ematen dizkigute edo sortzen dituzte dozenteek bertan. Eta eskatzen zaie baimena. No hay robo de manual ni nada por el estilo. Eta baina behartzen digute jartzera eta beraiek ez dituzte jartzen, ze erabiltzen dituzte igual beste tokitan, behartzen digute jartzera lanbideko logoa. Orduan, beraiek egiten dituzte beraien manualak, uzten digute, eta horregatik hartzelan nago. Eta beraien manualak propio, gero guk jartzen dizkiegu logoak. A ber, la peñuki. Cambiar. Oh, human are you? I am Freck. I have been trapped here for ages. Perhaps you could help me get out of here. I am a sage, and I can lend you my power in return. Oh, take heed of those octopus-headed guards. Ja, hori badakit. Perhaps you could help me get out of here. I am a sage, and I can lend you my power in return. Oh, take heed of those octopus-headed guards. Bai, hori badakit. Horregatik ez dut pentsatzen hona zarenik bine. Torriko naiz. A ver, ¿qué me cuentas? Pavo. Fijo que me mandas a otro mundo, edo zerbait. Esaten ari nintzen. Hori, manualak ematen dizkigutela eta igual imprimatzen dituzte, rollo PowerPointak direnean, imprimatzen dituzte bi PowerPoint horri zera bakoitzean. Beherago. Niebla. Hau itxita dago.
SH bategaz egin daiteke. Orduan, klaro, azkenean da, daukagula PowerPoint, PDF bat, azkenean da daukagula PDF bat, edo zein izan daitekeela, batzutan PowerPointeko 2 edo 4 horrirekin eginda, normalean 2 ikusteko ondo, eta gainean jarri bertzaela logoa. Bai, esta pesada. Tú sí que eres pesada. Hor zer dago, bitxo horietako bat. Hemendik nijoa, beruntza, bueno. Primero le metemos un maco a este. Pero igual jotzen aukerak. Ostratxo. Sutan. Bueno. Itxita dirudi. Hor pertsona dago. Hau nor jorkatu zuen ilargik. Hori alda, tipoa. ¿Qué pasa, loco? Well, you are a sane one, aren't you? My name is Ridiel. Please, liberate me from this cell. I have precious little time. I must retrieve an article from my corpse. Pido naiz gehiago tipo horretaz, aurreko tipoaz baino. Baina ezin dut hemendik pasa. No puedo pasar. Hau ikusi haukatan nik ez jokatu. Osa, hemengo giltzak ez ditut. Hor zer dago, baiesta, ez? Baiesta pesada. Eta hemen... Dark Souls B. Behan nago. Su prima. Ze ostra da hori.
Menos dago ezta? Please, help me. No goian dago nada. Hau ze? Eta hau zer da? Imposible cargar, ya, es mucho peso. Bagiri bila PS-ko bertsioa hartu dugula, pitipin patapan. A ver. Catalizador de madera. Hau ez dugu nahi. Soltar. Ballesta pesada, ¿para qué? Soltar. Garras. ¿Para qué? Soltar. Brazaletes de plata. Casco estriado. Diadema de plata. Máscara de asesino. Casco metálico, casco estriado. Eta hobea da. Nola dakit? Resistencia a Malau, ez? Amalau amasei. Osa, orokorrean hobea da. Baina dauka durabilidad okerragoa, ez? Resistencia gehiago. Pues igual ekipatzeko ordua iritsi da. Atuendo de mago. Brazalete de plata. A ver qué si tú behar, ez? Polita delako mantendu behar ditut. Escudo cometa. El escudo cometa. Que por ahí se lo meta. Hori ere botan ezake. Baina kutu hori ez dute zertarako nahi. Soltar. De hecho, badaukat bat uste dut. Guanteletes estriados. Imposible cargar, llevas mucho peso. Escudo kometaren fanak utzi pakean. Zer hartu dut. Guantes de su prima. Estriados. Ostra, pixatzu dute, Así gera, ya así gera, haciendo el pringao. Claro, es que pixatzen dit gehiegi. Es que ez daukat nahikoa gauzak eramateko. Kondoiak bezala. Dekita ipon. A ver,
Ze botan ezake hemendik. Ez que ditut arma gehiagi. Ah, estriados. Zer dauka pixu asko hemen. Planada. Desequipar. Imposible cargar, ya es mucho peso. Berriro. Soltar. Ok, fuera. Brazalete de plata. Honek ez du askori pixatzen baina. Guantes estriados, fuera. Pixatzen du gehiagi. Horiek ez nituen nahi. Ay, ya me ha hecho mi tía. Rotundo de mago, esta ere. Casco metálico, hori bai. Bueno. Pues fuera. Guzti hauek ez ditut ezertarako behar, ezta? Hemen ezerrez. Eta hemen zegoen la bitxa. Ai, ai, ai. Ze demonillo da hori. Algo costo compuesto para un señor que está descompuesto. Sí. Bakarra zen, ez? Sustardo, me han dit. Especie de viejas. ¡Ah! Vida. Zorionekoa ni. Ba, beno. Jokuak pixat harrapatu nau. Hemen buelta eta buelta. Bueno. 6.000 lortzen dira bi bueltatan. Orduan, 6.000 hauek ez naute bat ere preokupatzen.
Unai beste aldera, bera aurkitzen dudan beste zeo zer. Hostia puta! Esan dizuet, 6.000 horiek ez dute minik emate. Ungo naiz gauzak ustera, behintzat. Hello again. Zate dizuet, ez zait ajola. Osa, rollo 0 ajola dit. 6.000 ez dira ezertarako balio. You have a heart of gold. Eta zenbat? Eraman dezaket orain? Ze oso ekipo gutxi eraman dezaket soinean, baina bueno. Ez dut hori gotzen, hasi que... Ez zait ajola. Nik uste Zitalko eta Ekaitza joan direla programatzera, egitera programa bat, funtzionatuko dira ginpen esan dudan egiteko, eta daudela norgehiagoka, a ber, zeinek amaitzen duen lehenago. Uste dut. A ber. Ostra, irekita gelditzen direla, tu. Ez, baina beste gauza bategaz nabil. Ni lankida beste gauzagatik despistatu nau. Please, help me. Ondo. Gizakia nintzela. ChatGPT-gaz errezein gozu. Bueno, oraintxe bertan, osea, egin nahi dute, gustatuko litzaiak egitea, baina, esan beharra daukat, ditu dela lehentasun batzuk. Por fin, hori bai egia dela, amaitu ditut aurtengo ia kurtso guztiak. Horrek esan nahi du, orain egongo naizela full... Izan da hori. Egongo naizela full informatikari, bueno, kasi full informatikari, eta edukiko dudala denbora gauzatxo hauek egiteko. Zaldi bat izirudien. Non zegoen hemengo... Zera? Mendik zen? Uste du baiet. Inoiz ez dut. Inoiz ez naiz saiatu, ChatGPT-rekin. Bueno, bai, saiatu nintzen behin Windowseko a este no le quiero abrir oraindik. Windowseko domeinu batera Linuxekin konektatzeko. Eta hemendik zer zegoen, erorrera, ez? Eta asmatu zituen, ez nun ChatGPT erabili nun Copilot uste dut, eta tu, invent, asmatu zituen existitzen ez ziren, nola ditzen da? Package? Eta bai, instalatu hau, instalatu beste, eta ni, si eso no existe, loko. Nola instalatu behar dut existitzen ez dena.
Zimardundik programatu. Zertzen, hemen azpitik. Hemen atzetik, ez? Hemen zegoen gure laguna. Lortu ditut zera batzuk. Txo. Itxita. Sorry. Bilatuko dut nonden, loko. Igual hitz egin behar diot berriro. As you can see, the only thing that remains of me is my soul. My demon soul. A ber, bihotzarekin. Eta hemen zegoen zerrikeria hori, ez? Gelditu da hor txoru. Aquí me he morido, tiriki, hemen erori naiz, hemen. Poliki jungo naiz, abera ez den agertzen hemen. Erbixo. Ez dituzten igotzen, Esta puerta parece estar cerrada. Hau itxita dagoela dirudi. Guazen hemendik ba. Eta hemendik ez naiz jun, ez? Ui! Cinematika. Bai estás. Bai estás tú. Horra agertzen ba naiz, akatuko naute. Triki. Hortik erortzen ba naiz. Triki. Hortik ezin dut pasa, ez? Edo bai. Estoque de mercurio. Hemendik ezin dut. Esto queda entre nosotros. Triki trauki egingo naute bai.
Nos pegan. Uf, korrika joan behar nun, Dago aukerarik albotan igual. Pum, albo hauetan. Uf, lat, Lat. Zen pixka bat esploratzen hemen. Nos dividiremos para explorar. Hemendik etorri naiz, eta hemendik erori naiz, ez? Hemen zegoen zuloa. El zulo. Ez da, nitutiz ikusten, Hemen, zuloa hemen, pam! Arkua, sí. Arkua zertako. Hola, Peñuki. Emate dute, nola ziren? Grand Prixeko boloak. Los bolos locos. Giltzarik hemen. Era un rey que tenía 3 hijas, las metió entre las hijas, claro. Baina horiek daude pixkat, las metió entre las vasijas y se convirtieron en Chocapic. Hemen ze. Eriotxa. Hau zer da, bestaldea? Ez. Bai, etorri naiz dena. Ropera. Hello Kitty. Bueno, gauzatxoak lortu ditut, baina... Ez dakit. Gelditzen zait, edo tipo hori esaten zidana... Hello Moto, Hello Kitty. Zure laguna naiz. Me fío 0, tipo horretaz. Rollo 0. Horrekin hitz egin, edo itzuli... Ballesta enea, era? A ver ze gertatzen den. Baina, bortitza dirudi. Ematen dut toki guztitan. Tipoa. Irekitzen dio eta ez esaten didan. Me va a matar seguro.
Tijera... Ea. Bueno. 10.000 ere, zer dira? 10.000 dire, 10 junda etorri, lehenengo pantailan. 10.000 lortzen dira, buelta batekin... Oye... Hemen ze, izatrap? Hori zen ikusi dudanare, no? Zer da hori? Torri. Zer dire, itxuak? Especia de viejas. Berriro ere. Bira, non dagoen? Horren atzean. Tu, gárgolak. La era de las gárgolas. Super Nintendoko joko gehiagitara jolastu dut. Para no dudar. Ez diete zer egiten. Me fío menos. Me fío menos. Dorre hau zen, nola zen serie hori? Igo bartzutela dorre batera, lehenengo juten zirela jeep batzutan. Me va a dar un susto, me van a dar un susto. Gargola haietaz fidatzen ez gutxigo. Gargola haietaz fidatzen ez gutxigo. Hor argia dago, gainera, bueno, todo mal. Gargolen seria, bai. Tun, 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 tun.
hori zer da? Magia dauka horrek. Beste aldetik jun naiteke ezin dut jun, ez? Osa, hona etorri naiz. Anada. Ezkerretara begiratzen ari naiz, aber zer utzi dudan. Hau ez da ere. Giltzak, hor giltza daude, baina hortarako beste aldetik jun beharra daukat, ez? Eta tipo hori dago, ez dakit, zer jotzen. Jo, ze guapo. Abestera. Hor ere, zombi pilo bat. Nola zen? En un mundo de oscurantismo y terror. Lako zerbait. Haupa norbait. Zelan, ni hemen, beldurra pasatzen. Galduta. Eko. Beldur bikoitza, bai. Atzeko aldea. Akabo. Hau norbaitek ireki du ordea. Algun listo. Hau bakarrik aktibatuko alda. Eskerrak ez nahi zen jun. Ai, ama. Ba, erdialdea. Baina nik ez dut erdialdea. Ah, klaro, baina ezin dut esku, bai. Lala. Xamule. Ez zara saiatu. Pentsatu dut, baina jarri naiz alboz. Eta esaten dut, ez naiz sartzen izkinetan, nire ajo. Korrikaz naiz iristen. Ez naiz sartzen izkinetan, imposible. Eta esan dut, jarraituko dut, ibaitut beste toki batzuk esploratzeko, ez dakiz zer. Eta aurkitu dut hau. Eta daukat beldurra. Leno, aritu naiz gargola, bekan zeuden gargola batzuei erasotzen. Porque me da, bizituko direla hauek. Zerbait egiten dudanean. Txirubueltaz egin daiteke, baina ni ez naiz inoiz saiatzen. Hau zer zen? La caída de Edgar. Hor badago zeo zer, gero igual. Saiatu ninteke. Txiribueltaz egin daiteke. Ez dakit ez dut ikusi. Zuk esaten badia zu txiribueltaz egin daiteke, ala izango da. Zain dago hemen, tipo bat, ez dakit ona den, txarra den, triki-tri, suposatuko dut ona dela, badezpa ez dio tirokatu.
Baina, vamos a ir con plomos de pies. Con pies de polaines. Ez dakit zer den hori. Ez dakit erasoko didan. Min emango didan. Yo vengo aquí a jugar. What do you want? Nothing. I am a humble servant. I do not wish to interfere. I won't cause you trouble. I won't. Uf. What do you want? I am a humble servant. I do not wish to interfere. I won't cause you trouble. I won't. What do you want? I am a humble servant. I do not wish to interfere. Ez que zer da hori, ez dakit hori ona den edo txarra den. Hori da Manolo. Ez dakit. Me voy a fiar. Hitz egin didalako. Hau zen, tokia. Hemen zer, me mato. Loto de la viuda. Ostras, chu. Oh, apestado. Hori bai ez nuela espero. Asensia. La asesina. Zer dugu? Pitxin bat gehiago. Saiatuko naiz itzultzen tipa hori dagoen tokira. A ber, aurrez aurre akatzen dudan. Hello again. I'm keeping... Eta hemen ditudan gauza guztiak utzi. Estoke de mercurio. Baina, estoke ez. Eta ropera. Baita ere da estoke bat. Ba... Pues... un zurullo. Resistente a la peste. You have a heart of gold. Ez horregatik. Baina saiakeratxo bat aberakatzen dudan pertsona hori. Deskuidoan igual gehiago agertzen dira. Gauza orain memoriaz... Zakit oso ondo nora joan behar dudan. Memoria. Loto real. Ah, bueno, claro, ez baldin badago... Buf, bine orain nondik zen? Hemen nonbait, ez?
Jesucristo Redentor. Tor kukutor. Mendik erortzen nintzen. Tipo honetaz ez nintzen fido. Perhaps you could help me get out of here. Es I que am a sage, and I can lend you my power in return. Oh, take heed of those octopus-headed guards. lehenengoa. Eta gero ja, pues, irekiko diot, edo ez dakit, pentsatuko dut zer egin tiporrekin. Mendik etorri al naiz. Hemendik zen. Hemendik? Bai, hemendik zen. ¿Qué pasa, loco? Entzun dudana zer zen, tirokatzen jarraitzen zuela. Ez? Ez dago aktibatuta zerrikeria hori. Aktibatu ezaket berriro? Ez. Ba, bueno. Pues a ver. Agertu da pixkat de la nada, ez? A ber izango den daudela hemen ezkutuan. Nik horrez dut ikusten, ez? Beste bat baldin badago, me cruje. Eskerrik asko. Ba, nik ingo detena da, igual, kobratzera jun. Eta hemen utzi, gaurkoz, ni bihar goiz jeiki behar naiz. Así que, hau, biharkot utziko dut.
me temo. Mendik etorri naiz uste dut. Espero gargola hauek ez esnatzea. Nondik zen? Eta bihar ez dakit jolastuko nahi zen, baina hemendik la caída de Edgar, ez? Eriotzera? Oso urruti dago. Eta bihar ja pasako naiz. Kantari dagoen emakumearen gana joan naiz, jada. Agertu zait tipo bat baita ere arima dela bakarrik eta ez dakit zer. Eta ea bere arima rekuperatzen uzten didan. Hemen azpitik dagoela edo hemen dagoela non baiten. Ostra, memoria tu zer den. Buf. Non zen? Hemen. Hemen. Eta zer daukat, ez daki daukadan hobetzeko igual armaren bat. Latrian egon bazara Merkurio eta ilargi harriak lortu dituzu. Bale, hor egon du naiz, bai. Orduan nahi dudana ez. Merkurio zen... Ilargi eta Merkurio da fedea eta magia daukaten armentzako, ez? Bai, hor egon du naiz. Espada bastarda aplastante, hiru... Uchigatana de calidad ez dut nahi, hau jarraituko dut. Ez que ez dakit ez da merezi da, baina tira. Mañana del dragón, ez daukan daikorik, pozoia eta magia. Ah, pozoia. Vale. Bueno. Don't waste my time. Barkatu. Ba, orduan, superfuerza.
egia da eduki da aukera lortzeko armadura bat hobea, baina azkenan utzi dut pixatzen zuelako gehiegi. Galdera bat, armadura horiek agertzen dira berriro? Osa, bota ditut lurrera, hartu ditut, ezin ditun hartu, ez neukan nahiko, ardun ju naiz, hartzen, botatzen nire gauzak eta hartzen armadura hori. Probatu dut eta pixatzen zuen gehiegi. Orduan, esan dut, kele den. Utzi dut lurrean armadura hori, berriro inoiz ez. Perfecto. Arrazoi gehiago, superfuerza igotzeko. Thou seekest soul power, dost thou not? Bai, señora. Then touch the demon inside. Soul of the mind, key to life's ether. Soul of the lost, withdrawn from its vessel. Let strength be granted. Resistencia so the world física, might be ona gehiago. mended. Superfuerza! So the world might be mended. Eta 4.000 horiekin zer egiten dut. Zen badira, 9.000. Art thou done? No. May thine strength help. Millas. Alma de héroe desconocido. Ez dit ez errigo. Ya la he cagado. Suposatu dut zela berdina. Incrementa la reserva de almas del héroe. ¿En cuánto? ¿En 0? Belarra janduzu. ¿En serio? Vale, es que ricasco. Zenbat ziren ez dut begiratu. 9.000 eta... Soul of the mind, key to 80.000. life's ether. 9.000 eta fucking 80.000. I shall await thine return, slayer of demons. Belarra kontsumitzerakoan ohikoa da gero ez enteratzea. Eta hala gertatu zait bai. Ez nuke zalduntzea torren lanpostu eduki nahi. Egia esan, sufrimenduz betetzen du bere lana.
Esan beharra daukat. Soul of the mind, Superfuerza. to life's ether. Soul of the lost, withdraw. Art thou done? Hola, señor. In trade with your... Zenbat ditut? Ba, oso You ondo. come back alive. I need your business. Oso ondo. Ba, holaxe. Gaurkoz, listo. Behintzat, badakit, urrengoa izango dela, itzuliko naiz horta, latria esan duzu dela, itzuliko naiz horra, eta irekiko dut ate hori. Bueno, edo irekiko dut ate hori, eta sartuko naiz Elizara, Eliza barrura, me atrae más beste tipoari atea irekitza baino. Zeren ez dakit zergatik hor dago portal moduko bat, eta seguro que me manda a Parla. Baina igual hobe da arima gabe jutea tipo horrengana lehenengo abertze kontatzen didan. Bueno, ez dakit. Ez dakit, pentsatuko dut. Esan dut bihar, baina ez dakit bihar jolastuko dudan, edo tal. Denbora bali madaukat, pues igual bihar partidatxo bat ingo dut. Aparla bialdiz, atxuparla. Behar den bezala. Miarekin gainera. Eta holaxe. Mila esker, hemendik pasateagatik, denoi. Eta beste bat arte. Muxo handi bat. Agur, eta eskerrik asko, Gabon!